adostasuna argudio izan da edo eskatze eurek erabilitakoa guk babestu ahal izateko, guk justo arrazoi horregatik ezin gendun babestu horko akordioa, guk Euskadin bageneukalako beste adostasun zabal bat, hemengo sindikatoakaz, ez direna bakarrik han egondakoakaz, eta patronalagaz, eta erakundeen artean mai sozialean, elkarrizketa sozialaren bitartez lortutakoa. Gure alderdia, Eusko Alderdi Jeltzalea, lurraldeari lotutako alderdi bata. Eta beti esan dugu hori gu Madrilera goaz, ez estatua gobernatzera, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa eta Nafarroako interesak defendatzera. Eta bere kasuan, askotan defendatu izan duguz be, iparraldeko ikasleen interesak Euskadira ikasten etortzeko euskeraz esate baterako. Eta hori da gure interesen esparrua eta guk egiten duguna. Gure helburua lurraldeari lotuta dago. Orduan, guk planteamentuan esatea, hemen Espainia lortutako adostasun bat babestu behar dozue eta horretarako uko egin aldez aurretik Euskadin lortutako adostasun batera, hori eskestauka zentzunek.